desenpatea izanen dugu. Xabier Zubera eta Julio Soto. Zuen ekipoak jokatzen du. Galduz gero, mailaz jetxiko da. Zuk, Xabi, nahiago duzu partidua irabazi eta kiniela galdu. Julio berriz, partidua galdu eta kiniela irabazi. Kiniela asmatzeko azken partiduan zuen ekipoak jokatzen du. Galduz gero, mailaz jetxiko da. Zuk, Xabi, nahiago duzu partidua irabazi eta kiniela galdu. Julio berriz, partidua galdu eta kiniela irabazi. Iruna bertso 10 tikian, Xabi hasita. Espektakuloa, hau ikuskizuna, 22 hankengan erantzunkizuna, dirua da gehien bat jokoan duguna, baina irabaztea da komeni zaiguna, diruaren gainetik dago osasuna. Diruaren gainetik dago osasuna. Osasuna gorrita, nik gorri odola daukat une honetan, ze arranopola, kiniela finean zer dugu bat tombola, nik aberastu nahi dut sakela ta hola, hortik aurrerakoak neri 5 ahola. Hortik aurrerakoak neri 5 ahola. Irtera hoiekin naiz zutaz kupira, dirua besterikan ez duzu desira, 2 milioi terdi bizi, ontan ez da unitz ba, bertxotan hori lortu genezake dida, lizasota egaina hola bizi dira. Lizasota egaina hola bizi dira. Aze etorkizuna, dudan ala jaina, gora osasuna betiz erregea Espainia. Gaur Real Madrilek eman diezaiola kaina,
naiz ateratzen duten bizitzeko aina. Zuetzara, Sebastian, ta ni ez naiz egaina. Ikusten zaituz, arrazoiez pakeal, saio normal batean, nioke subnormal, ze arrazoitze klase, da bilkizu txabal, zu etzara krutxaga, Tani enaiz puñal, galdu irabazi, igual. Galdu irabazi, igual. Deskonzentratu zara, badaukat susmoa zuri mine ematea, enuen asmoa, oinpean izango dut bizi erritmoa, nahi hainbat zoriontan ere erritmoa, zuk jarraitu segundan nik Kubara noa. Zuk jarraitu segundan nik Kubara noa. Kartzelako lan ere izanen dute desepatean, Julio holtza utzi beharko duzu.